Egunon, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi, zarautzen gara gaurko honetan, Zarauzko ikurrinari dagokion bigarren jardunaldia, eta lehenengo albistea naturak ekarritakoa, eguraldi aldetik eta batipat itxasoaren egoera aztertuta, hor dugu albistea, Gaztañazpi jauna, egunon? Baita zure, Mikel. Harrigarria, itxasoaren egoera, bare, bai. Aiziare geldi. Esango dizut, Mikel, zortzikoa botatzeko modukoa. Bai. Gutxitan egoten da, balantzat egingo luke zortzikoak, baina beno. Legutioko urtegian, seguru asko, urak hemen baino gehiago mugituko dira. Aize pixka bat. Ura izelekua da, gaur hemen aize zipitzik ez, olatuare oso gutxi, oso baixo, baina, Zarauz da, olatu baxuek ere, bultzatzen dute atzo estropadak, nik azebet eta joan nintzen, atzo Zarauztiek ikusi genuen mailarekin, estropada entretenigarriak eta bai. Ikuskizun handia. Bai, eta eruditzen zait gaur ere, ez digula Zarauzko ikurriak utxe egingo. Zalantzari gabe, favoritoak hortxe dauzkagu, Arraun Lagunakek 10 segundu eder baditu, horre gorde eta badespadan gauzak okertzen baldin badira, errenta handia da. Eta gizonezkoetan horiok badu egundoko konfiantza eta gainera 12 segundo eta bentaja oso aipagarria da, baina estorpada jokatu egin behar dira, agian amaiketarritatik aurrera, mare aldaketarekin ere naturak izango du, mugimendutxoa, eta gu hemen, zuei eskaintzeko gertatzen den guztia, eta posik, olako egunen zain egoten gara, eta atzo gozatu genuen, da gaur ere uste dugu, estropada bikainak eskainiko ditugu laibon. Baldintza jetxita bai, eskatzen hasita hemen beti gustatzen zaigu egun baten trapala pixkat eta bar, baina gaur ere ikuskizuna ikusi dezakegu. Liderrak aipatu dituzu, biak bi lider sendo, atzo kolpe ikeragarri eman da, Arraunek bezala horiok, eta ez dirudi gaur bandera kakotxartzean kentzeko edo galduko dutenik, baina argi. Hau kirola da, ikeragarriak ikusta gara, ziaboak hartu behar dira, denetik gertatzen da, eta estropadak banderak astintzen dira, jokatu eta irabazita gero. Ez lehenago, hori funtsezkoa eta bertuki. Lehenengo legea da hori. Hori, eta gero, Eskotren Ligan bezalaxe, Eskolabel Ligan, arretagunea, ikurriñan nork irabaziko duen hortaz haratago, badira, esate baterako, Euskotren Ligako beko borroka hori, hor saltza handia dago, eta lehenbiziko txanda alde horretatik, atomikoa izan daiteke. Zalantzari gabe. Ea zer dioen Eritz Hernandez lankideak, uretan da, beti bezala, eta gaur lasai, kezka hundirik gabe, itxasoren egoera aztertuta. Egunon lankide, aurrera! Egunon bikote, egunon ETV-ko ikusentzule guztioi, ongi etorri Zarauzko bigarren jardunaldira eta aipatu duzuen moduan ongi etorri igerileku honetara. Aipatu duzu ez dago ezer, olatu oso gutxi haize zipitzik ere ez. Atzo, amaieran azkenean txubaskeroa jantzi behar izan genuen haizeak freskatu egiten zuelako, baina gaur ez, gaur momentuz behintzat, ea mare aldaketarekin zertxoain mugitzen den, horrek beti ematen diolako pizgarria lehiaketari, baina aipatu duzuen bezala momentuz dena lasai. Ligei dagokionez, ia erabakita daude bai emakumezkoetan zein gizonezkoetan ikurriñak, baina gogoratu iaz gertatu zena, iaz Tolosaldeak irabazi zuen hemen bigarren jardunaldia eta Donostiarrak buelte ematea lortu zuen, eta beraz, horrek ikusle neutroari baintzat esperantzak eman diezaioke, guri hala ematen digu eta segurazki estropadez gozatuko dugula. Aipatu duzu lehenengo txandarekin hasiko gara, bertan Donostiarra eta Hondarribia zuzeneko jeitxiera hori jokoan gu, gaur, Hondarribiako parteide den Maider Perezekin izan gara eta hauxe kontatu diguna. Nik uste kasu honetan aurkariak zoriondu behar ditugula bestekan, ez uste benetan bihotzez neska talde honek gauzak oso ondo egiten ditula, Arraunean oso ondo gehala, eta besteakin hartxugo azkarragok izango dira, baina gu gure arraunkerakin oso pozik gaude, eta ea behingoz arraunkera horrek amate gaitun sailkapenean nahi dugun tokira. Gutxi bada ere Zarautz beti izatea nahiko dantzaria, eta berba hori, gaigean dantzagun bat egiteko eta emaitzak aldeko izateko. Bai, nik egia esan udetan enekin ze nun gauden, eta ez nun ikusten Arraun nuntze honezta, eta hor nik uste gu gure lanakin genitula, eta gero estropaetxen ikusitako esan genuen, susto, pixkat, nik enekin nun gauden, baina, azken 300 metrotan aldein zuen, eta gaur beste lan batzuk itea. Oso, guri itxasoa gustatzen zaigu, gerozta zakarrago beto, eta azken aldin ikuste dugu pixkatu beto gabiltzela urbaretan, hasi gogoakin gaude. Zarautzeko estropada oso maiatua da, estropada, Arraun oso fuerte da eta hori bai, eta gusaiatuko gure laniko ben aiten, 10 segundo asko dia, baina, alde una ingo deun, aldan daueto nahitea eta bertze ateratzen. Ederki, horrela etorri behar da kirolaria, alik eta mailarik onena ematera, gogotxu,
atzoko pasata dago, ondorioak atera eta gaur ekin. Hor, Hondarribia eta Tolosaldeako ordezkaria ikusi ditugu, batek bezala besteak atzo estropada bukaeran, kolpea edo hartuta, baina gaur horri gautxarra pasako zuten, noski, hemendik joan eta ezinegunarekin eta disgustuarekin eta bar, baina jarraitu egin behar da, Mikel. Bueno, kirolaria prestatzen ari dira, dida batean goazen Ibon, Euskalmet eta Astiko teknikari bikainekin egindako lan hori zukutzera, haien datu sorta, gure zalei eskaintzera. Lehenbizikoz, Mikel, horra, marea, 11 terditan, orain txemendik oso gutxire izango da, itxas gora, beraz, Euskotren Ligako lehenbiziko txanda, ura geldi dela, eta gero, pixkanaka, ura indarra hartzen, baina 44-45 koefiziente izango dugu, urriletan, nola nahi ere atzo ikusi genuen, Laugarre kale hartan, ur hilak izanagatik, zenbat iratzen zuen, zerbait bazebilen, nire ustez, uka ezina izan zen. Gainera olatu txikia, eta nolabait luzea, eta atzo oso garrantzitsua izan zen. Zalantzari gabeko eta argizamarra zarautzen egoteko. Batimetria ere, ez da atzotik aldatu. 6 eta 8 barruan, 23 kanpoan, estropada erdialdean hortxe 8 metroren ikusiko ditugu, hor, 0 kaleak du, horregatik lehenbiziko kalearen fama hori, askotan gehiago markatzen du, baina giroaren eta marearen arabera. 0 kalean, 3 metro baino ez, urteko itsasberarik handienan. Eta argi, baldintzak osoak, metro erdi pasatxoko olatuak, ondoko 8 segundoko periodoarekin, kanpoan goitik metro erdikoak izango ditugu, eta barrurantz, Ailepunta ingurura, Hondartza ingurura, herrira inguratu ala, zera gutxiagorekin. Haizeak, 6 korapilo, 10 kilometrotuko, orain ez, eta iragarpenaren arabera, ipar ekialdetik. Ekialdeko ikutua, hartuko duela, eta batipat mare aldaketarekin, ea zer joera hartzen duen. Zailtasun oso gutxiko estropada, baldintzei dagokionez, eta korrontea egon daitekeena, mendebaldetik ekialderatz. Bueno, datu sorta horren ostean, dida batean sailkapenak errepasatuko ditugu. Alde batetik atzokoaren ostean nola dugun Euskotren Ligako sailkapen nagusia. Arraun Lagunak dugu goi-goian 97 puntu eta 10 jardunaldi irabazi ditu. Oriok 10 gutxiago eta 2 garaipen, Tolosaldea 83rekin dugu, garaipen bakarra. Gero Zumaia, Ibaika, Astillero, Donostiarra eta Hondarribia bi hauen artean dago bekaldeko leia, bat zuzenean joango da bera, besteak play-offa jokatu beharko du maila babesteko, defendatzeko duen postu horren alde lan egiteko. Eta gogoratu, bi egunetako denborak batu egingo direla Zarauzko ikurrinaren jabea erabakitzeko. Eta atzo Arraun Lagunakek 10 segundu eder lortu zituela, Tolosaldearen aurretik, hori 22 da, Zumaia 24, hauek horrezko txandan, eta berehala lehen txandan, arituko direnak badakizue. Donostiarra alde batetik, Astillero, Hondarribia eta Ibaika. Eta hauen artean hobekien atzo zelkatutakoa Donostiarra izan zen, garailaren gandik 25 segundotara, Astillero eta Hondarribia 28ra, Ibaika 29ra. Beraz, hauen arteko jokoa ere, sailkapen nagusiari begira, eta txamponen banaketari begira, gogoratu, Zarautzen parekotasuna dagoela, eta emakumeek gizonek korratzen duten diru kopuru hori ere eramango dutela etxera. Eta goazen kale sosketarekin, lehen kaletik Hondarribia arituko da, bigarrenetik Donostiarra, hirugarrenetik Astillero, laugarrenetik Ibaika. Eta hemen aurkezpenak, Ibon. Bi aldaketa egin ditu Iker Kortesek, Ama Guadalupekoan, biak 5. tostan, Baborrean Ane Martin sartuta eta Estriborrean Nahia Onaindia. Bigarren kaletik Donostiarra, Ibon Urbietak prestatutako kuadrilla, hemen mugimendu askorik ez. Beste bi aldaketa, biak Estriborrean, Marina Otegi laugarrenean gaur Arraunerako, 5. tostan Enara Arruti, eta bandaldaketa Veronika Abalorentzako, gaur 5. tosta Ababorretik. Galiziarra bera. Eta goazen orain, 3. kaletik arituko den Astillero hemen, lehenengo aldaketa ia asteburu ero dugu txopan. Patroia eta lau aldaketa, eta laurak Brankaldean, Leire Gomez, Kristina Taku, Arantzazu Etxebarrieta eta gaur aurrekalari Rakel Salazar. Eta 4. kaletik Errenteriako Ibaika bandera txuria, eta oraindik keinukari irtera azkarra. Gorri, bai, berdea!
badoa. Aizerik ez, Baten. Mikel, Ibaikan hiru aldaketa baino ez, hauek ere branka aldean. Aitana Markina, Usue Osa, hauek aztebuka ero egiten zuen aldaketak, Mendizabalek, eta Usue Rodriguez, Oskarren tosta. June Mikeo mogitu du, tostaz. Bueno, momentuz Donostiarra eta Hondarribia segundu bat galduta ditugu jadanik, Astillero eta Ibaika aurretik lehenengo segundu hauetan. Uste dut finalitza ere aipatu daitekela Donostiarra eta Hondarribiaren artean. 2 puntu, 3 estropadaren faltan. Gaur, batek aurretik bukatuko balu, Donostiarrak esate baterako, 2 estropadaren faltan 3 puntu izango lirateke, Hondarribiak Donostiarrari irabaziko balio, 2 estropadaren faltan puntuak. Pentsa zenbat balio duen, gaur. Ibaika eta Astillero estropadaren buru hartu nahian, hemen Hondarribia gogor lanean, baita Donostiarra ere, euneko eman beharrean dira. Eta zen markaketa ikusi duzue, Donostiarraren patroia, Nikole Maruño Galiziarra, aurkarian ondagoen, aztertzen ikusten. Bueno, zerbait atzeratuta daude, segundutxo bat, lehen bikalea. Bueno, aldameneko kaletik, uste dut hori ona izaten dela. Kirolariak hori nahi izaten duela, alegia. Horrelako zera zuzenak daudenean, enfrentamentu zuzenak, ondoan. Hori behintzapain. Aizearen movimentua aipatu dugu, 8 kilometro orduko, hori da orain anemometroa markatzen diguna. Begira, atzo ez bezala, Hondarribia Donostiarren aurretik. Atzo estropada guztia joan zen. Lehenengo aldiz, branka hori aurretik da. Eta Astillero estropadaren buruan kokatu nahian dabil, Ibaikarekin norgeiagoka. Bueno, bi hauek badute, zelkapenean, hortxe borroka, 5. lekurako. 5. lekurako, Zumaia egonkortu baita horrezko txandan, 4. postuan. Ibaika eta Astillerok 41 puntu dituzte, Zumaiak 53, horrek ematen dio distira puntu bat, igo berria den koarrilari, Zumaiari. Bai, horrezko txandan horra sentatuta, sendo, okarrek ez bada hortxe bukatuko du, liga, oso onak ikemanterola lehen taldea egiten ari dena. Itzulera honetan, gogoratu Zumaiak 2 liga irabazi zituela, 2012an eta 2013an izan zen garaile orduan Telmodeun izenarekin. Orain, sarekilei omenaldia eginez, hortxe dira. Eta 3 segunduko galerarekin, Hondarribia eta Donostiarra. Aurretik Astillero, 2. Ibaika segundu bakar batera, hor duzu datu sorta eta beti bezala estreinatu berria dugun sistemarekin, azken jardunaldi hauetan, Paladen datu zehatza eta online esango du. Gaur ere pasa diot ITV-a, Mikel, Eta ondo ematen du beti. Ondo. Mekaniko zaharraren tallarretik pasa. Mesfidationzat, ongi, zorionak, benetan. Laugarren segundu bat. Lareun metro oraindik, balizetara iristeko. Tropa dardia ziagoan jokatuko dute, eta ziagogako irteran iruditzen zen. Padel surfa egiten ere baditugu hor batzuk, animatuta. Gaur pasiatzeko dago, surfitza maite duten entzat, ez. Gaur jaidago. Ara, Hondarribiak hartu dio beste segundo bat Donostiarrari. Eta Astillerok 2 orain Ibaikari. Begira, Inge Ugarteren pala, oso nola dara mantrenerua. Eskumuturrarekin erraz, nola dara manu Ugarte. Astillero badoa, Airian doa. Ez harritu, gogoratu, demoraldi osoa, Bilaxoan ekutzitako traineruarekin egiten ari direla Kantabria. 5 segundoko atzerapena Hondarribiak eta Donostiarra. Atzo Astillerok 5 minutu eta 51 segundo, lehenbiziko luzea osatzen. Ea gaur, begira hor, banderatxoak, eize pixkat badabil. Eta nola egiten duen dena ekialderantz. 1 metro, Jaun Andreo. Balizaren bila badoaz.
Errenta ederra astillero lortutakoa ontzi bat, Ibaikari eta ia bi atzetik diren Hondarribia eta Donostiarrak. Alarga duro. Eso es. Eso es. Eso es. Amarra. Amarra. Une Daba honetan, balitza. marka gira dago, Mikel, une honetan. Ega ziago, Donostiarra eta Hondarribia, Ibaika ongi sartu da, 5:27 astillerorentzat, biak segurutik ongi. 5:31 Ibaikari, 5:33 Hondarribiari eta Donostiarrari. Ateratzen Hondarribia, ez zuzentzen lehentxeago. Osta pare bat Bai, aurretik. horixe. Pulua, que empieza otra regata. Claro, claro. Gitano gay. Goikoa, Garmendia. Bueno, bi segundo hartu dizkio, lehenengo aldiz Hondarribiak Donostiarrari. Orain bat. Ba hori, Hondarribiko ababorrei emango die, hemen Garmendia. Equipo, mucha cabeza, Gurian, vale, Rigoya. Zer esan dion, bere palizara joateko, zuzen. Astillero badoa. Lau segundo horiek ziabo zituen lau segundo horiek baiestatzen ari dira Kantabriarrak. Hirugarren tokian Hondarribia eta Hondarribia eta Donostiarraren artean 2 segundo oso garrantzitsuak izan daitezke, baina 1100 metro falta dira helmugako balitzetara iristeko. Errekorra zenbatean esan zenuen, Mikel? Errekorra egun bakarrekoa Oriok 2020 urtean 10, 39 eta 36. Chicas, vamos a confiar, ¿eh? Hoy rematamos la liga. En 2 quiero pierna atrás. 1 y 2. ¡Ahí! ¡Ahí! Han astillero, Uzten dio astillerok buruari, baina Ibaika sartu egin zaio, ara. Velocidad. Hortxe 2 segundora, eta oraintxe, hause daunea Hondarribia eta Donostiarraren artekoa. Errekorra aurten 2 egunetako errekorra ere agian apurtuko du. Arraunlagunaken datu atzokoa 10:26 eta 2 egunetakoa San Juanena da, hau zarra da, 2016koa. Estropada eremu aurreratu hau, berri hau estrenatu zen egunekoa, 21, 26 eta 56. Hondarribiak segundutxo bat Donostiarrari. Bueno, begira hau, beste berrikuntza bat zuentzat. Ontzi bakoitzari horre kokatzen diogu. Eta poliki irudi horiek azaltzen ere, joango gara, berrikuntzak eskaintzeko asmotan gara, demoraldia amaitu aurretik. Orain artekoa galdu gabe jakina, hobetzeko asmoz, Astillerok Ibaikari 2, Erne, Hondarribia eta Donostiarra berdinduta, urruka hori bizi-biziri dago. Eta zeinen garbi ikusi dan, Ibaika nola datorren azkarrago. Bizkarra errezago botaz eta erraminta hobeto mugituaz une honetan Ibaika Astillero baino. Eta atzekoa jetxiera erdia, iruditzen zait, urrengo 2 minututan jokatuko dute. Edo ari direla jokatzen. Argi Donostiarrak, Donostiarrak segundo bat 2 hartu dizki Hondarribiari. Hori, ezin izango dugu esan olatu handi bat, olatu txiki-txikiren bat, aprobetxatuta edo serie bat jota, aurretik jarri dira lehenengo aldiz. Haizea ere, lehenengo aldiz ikusi dut anemometroan zenbakia, 2 digitoekin, 10 kilometro dute. Hau. Ibaikare urbildu da, Astillero 2 segundo ederrekin ibili da, orain 2 urbildu dira Errenteriarrak. 2, vete y de cabeza. 1. Erritmo igualean, 36 palaterdian, Donostiarra eta Hondarribia. Aprieta ahora. Ea nork lehenago sarritzen duen. Aprieta Irati. Eso es. Luze atzera, Ole Maroño, Galiziarra, beren eskak animatzen. Aguanta, 2 segundu berriro, Donostiarrak Hondarribiari. Beste horren beste aurretik doan Astillerok Ibaikari. 100 metro helmugara iristeko. Zakit jetxiera erdia ezote dagoen hemen. Puntu bakarrera hurbiltzea edo 3 puntuko zuloa izatea. Hondarrora joan behar dugu eta getarira, falta direla kontuan hartuz. Buena. Sigo ahí, equipo. Ahí. Astillero lehen tokian. Donostiarrak 3 segundo ontzi oso bat. Donostiarra irian orain. Hondarribiari. Equipo. Donostiarra 2. kaletik ari da, Hondarribia lehenengotik. Hemen Errenteriakoa, ze irudi bikaina. Atzea. Ahora, sigue
Astillero, 2 segundo Ibaikari, Donostiarra 5, Hondarribia 9. Itxura txarra hartu du. Estropada amaiera honek berdentzat Ibon. Bai, hortxe 7 minutuan Donostiaren aurretik, parean ibili. Garbi ikusten dugu, traineru bat pasatxo. Traineru bat. Bai. Ba, postuak ongi finkatuta. Astillero aurreti dator, bere kaletik, 3. kaletik. Azken 100 metrotan sartuko gara. Donostiarrak eutxiko dio, 3. postuari, 5 segundo arain Donostiarrak Hondarribiari. Denbora oso nahi dut. Aurretik, Astillero, garaipen Astillerorentzat. Hor da Astillero, bai Astillero, 10:48. Hau burruka Ibaikak 10:49, Donostiarrak 10:52, eta Hondarribiak 10:48. Jaun Andreok, 10:48 Astillerok, Ibaika 2. Eunenekoak izango dira dantzan, baina postuak ez. Donostiarrak garaipen oso baliotsua lortu du lehen txanda honetan Hondarribiaren aurretik. Iragarkiak eta berehala denbora zehatzak eta protagonisten hitzak. Belauntzian lasai amaiketako egiteko, aproposa. Bai, hortarako zirago, Mikel. Bestelako izerdirik eta ez dago. Zelkapenak emandako hause, Astillero 10:47, Ibaika 10:48, 5 segundora Donostiarra, 4. Hondarribia, 10. Aurreraritz. Garaiaren patroiarekin gaude, Paola González, Soriona, felicidades. Muchas gracias. Paola, ¿qué diferencia respecto a ayer? Ayer teníamos olas, teníamos viento, hoy tenemos aquí una piscina en Zarauz, no hay nada de viento. Cuéntanos cómo habéis ido por vuestra calle, cómo ha ido la regata. Ha sido una regata muy dura porque al final pues las regatas así están bien porque te despreocupas un poco de las olas, pero por otro lado tampoco tienes nada de lo que ayudarte y se te hace de noche. A la vuelta hemos visto que habéis tirado un poquito hacia la calle de Ibaica, no sé por qué razón. Pues porque la poca ola que había te derivaba un poco hacia las calles, se abría un poco hacia las calles exteriores, entonces pues la idea era dejarnos llevar y conseguir aguantar esa olilla lo máximo tiempo posible. Hoy en día no hay secretos para nosotros, te hemos escuchado decir a finiquitar la liga. ¿Habéis finiquitado la liga ya? ¿Ya podéis estar tranquilas? Estamos más relajadas, tranquilas, nunca se está. Al final es una liga que da mucha talla, pero nos da bastante tranquilidad. Al final estábamos ahí peleando puntos con Ibaika y no te puedes descuidar de que al final las que tienes debajo siempre vienen a morderte a ti. Entonces, pues creo que también necesitábamos un poco tener un buen puesto para poder plantarnos en territorio seguro. Territorio seguro, y ya pensando en la Concha, todavía no. Siempre pensando en la Concha, sí. Nuestro principal objetivo es acabar la liga tranquilas, conseguir salvar ese playoff, que de momento pinta bien, pero desde luego que vamos con mentalidad de clasificarnos para la Concha, ojalá que sí. Pues muy bien, felicidades, buen trabajo y a disfrutar. Genial, muchas gracias. Ongi ari dira, Kantabriarrak egia esan igoberriak diren bi arraun elkarteak, lehen goraipatu dugu Zumaiarren lana eta Astilleroren ere bai. Hor dago, igoberriak eta momentuz 4. eta 6. zelkapenean. Zumaia 4. eta Astillero 6. baina Ibaikaren aurrekin bukatu dutenez. 5. amaitzeko posibilitate garbi horrekin eta hori hor dago. Hori horrezko txandakoak dana goiti dira eta puntu sorta handiarekin. Beraz, eguna bukatuko du Astillerok Ibaikaren aurretik puntu bat gehiago dutelarik momentuz. Eta atzeko leian oso errenta aipagarria, beste punto bat Donostiaren alde, eta hor isilik eta lur jota Hondarribiko emakumeak. Beste aste bukaera bi estropada falta dira. Eta Hondarruan eta Getarian. Oso estropada ezberdinak. Eta marea bizita. Bai. Burruka badago, baina... Aldatu dena da Donostiarrak ora egin duela joan deneko 3 astetan. 3 aste jarri, bai.
Guazen aurkeztera orain, Ibon, bigarren txandan arituko direnak, ohorezko txandakoak, lehen kaletik izango dugu Orio, bigarren gotik Zumaia, hirugarren gotik Arraun Lagunak eta laugarren kaletik Tolosaldea. Eta, bueno, aipa dezagun Orion, azkenik atzo komentatutakoa, baiestatu dela. Rakateko oso serioa, Nagore Iturralderi, hemendik zera eramantzuten. Zurekin gaude. Hospitalera eramantzuten, eta, bueno, horre gerritan eta arraunlariek hortik lesio asko izaten dituzte, atzo tokatu bitzaion, lehenbiziko luzean ziaboga aurretik, eta hemendik bultzada handi bat. Editurangak beteko du gaur bere lekua, eta hortaz gain, Usu Eurra eta Uda Neoioz sartu ditu Patxi Frantzesek 5. postu. Hemen Zumaiarrak, Kike Manterola prestatzaile, eta Amane Jimenez, patroi lanetarako, eta egia esan, asteeroko errotazioak, eta lanak eginda dituen entrenatzailearen jardunarekin ikusten dugu Zumaia. Ikutu batzuk, borrean berezi hartu espaldan eta laiaran berri, Magiri arte estriborrean gaur ere, eta segurola eta berizten dintzat, tosta aldaketa. Eskaitu harritu. Hori da. Bueno, guazen orain Arraun Lagunakekin, beste garaipen baten bila aterako dira Etxaberen emakumeko hauek eta zelkapenean orain, gaurkoaren atarian, 10 puntuko zulua dute Orioren aurretik, Ibon. Bai, Maider Bero, hortxe bigarren tosta estriborroan ikusten dugu, atzo Aina Perez aritu zen lekuan. Aldaketa bakarra. Hori da. Nola ikusi dugun, Xuban Euribarna, horre Ipurdi ezurreko, azpian eramaten duten, hortxe, malguki hori, nahi duen bezala gertzen. Eta lotuta. Bai, badu joera hori du, bai. Horixe da. Lotuta, baina gehiegi gabe, nahiko laxo darama, ez duen barazurekiko, baina aldi berean, seguru, zera mango diola, segurtasuna, konfiantza mango diola. Berehala deituko dituzte, eta guazen orkestera bitartean Tolosaldeako kuadrilla, eta mugimendu bakarra. Nere Agirre Zabal, laugarren tostan, atzo Jone Pastor, Hernaniarra, aritu zen hortxe, horixe gaur, Ramon Erostarbek hartu duen erabakia. Goi mailako bi patroi baditu, eta demoraldian zehar, itxaso handirik ere ez dugu ikusi, baina garbi dago, herriko patroiaren alde Nerea Perezen erabakiak hartu dituela Erostarbe jauna. Atzo 8 minutu oso honegin da, gero denok dakigu, noiz, desabantalla hori, edo abantalla hori, noiz galdu zuen, azkeneko zatian. Erabakiak hartu egin behar izaten dira, hori egin zuten Tolosaldeko egatzo, eta ongi atero ez, zer egingo zaioa. Eta bikote, aurre abisua epaien partetik, berriro ere irtera azkarra izango dela, ez dakit arrazoia zein den, ze gaur ez dago arazorik estatxak eta abarrak hartzeko, baina horixe. Izan liteke, behar bada, Orbalizaren bat behar bada, abantean joan ezkero, errazkarriatu daitekeelako, hortik etor daiteke? Bueno, gaur ez dago baldintza txarrik, eta ez dute arazorik izango, behar bezala kokatu, estatxe hartu eta lanean jarduteko. Giroa dago, harrigarria, gutxitan bezalakoa. Une honetan, 2 kilometro orduko, eta marea aldatuta iadanik, baina mugimendu oso gutxi haizeari dagokionez ere, gutxaren urrengoa da, duguna, eta olimpiarrerako estropada bat baliz bezala ez dugu esango, baina tankera handiarekin. Begira, Arroka Bazterra, markatu gabe, hori izaten da zinal. Bai. Txaren urrengoa, zuritasunek ez. Putzuzulo bat dirudi, putzuzulo bat. Bueno, deitu dituzte, epaileek eta hurbiltzen ari dira. Zumaia gehien hurbildu dena, hori ere hortxe da. Tolosaldea laugarren kalean, eta liderra, Donostia Arraun Lagunak, Patxada Sinorako presari gabe. Hemen Etxanitz, Oriotarren patroia. Zentratuta erabat, Denboraldi honetan aurrera pausu eder bat eman duen patroia. Aste honetan ere ikusi dut, hemen Getarian
entrenatzen, hemen zarautzen ez Getarian. Bai. Ikusi nituen, Oriotarra Patxi Frantzez eta Aitor Carrillo ere bai. Laguntzeko, batez ere. Irakasle lanak egin. Bai, holkuak emateko Maider Etxaniz. Bueno, barrura doaz. Zumaia prestatzen bere bigarren kaletik, Arraun Lagunak ere badoa orain, zintzo, hirugarren kaletik jardungo dira, Tolosaldea ere sartu da, eta oraintxe Orio. Motor denak geldirik, Miguel. Posa ematen ditara. Bueno, han kanpokaldean pare bat ikusten ditut nik, Baina, urruti samar, ez da? Oso urruti. Arrantzale batzuk edirtengo ziren, goizaldean gehiago behar bada. Bai, noski. Bai. Ea ba. Bueno, gogoratu diferentziak. Arraun Lagunak atzoko lehen jardunaldian Tolosaldeari 10 eta 52 euneneko. Oriori 22 segundo. Eta Zumaiari 25. Tarte oso handiak, ikeragarriak. Arraunatzeran. Bandera txuria. Arazori gabe. Gorri, semaforoa, berde ahora. Badoaz. Estatxa luzeagoa, hirugarren kaleak dauka. Bai. Beno. Hasi da burruka. Dena erabakita dagoela, dirudi, bai. Baina jokatu egin behar izaten dira. Arraunen alde abantaila handia, olio putzua zela itxasoa, baina jokatu egin behar dago. Atzo lehen luzea amaitu aurretik Krakatekoa Iturralde. Bai, horra. Zeinik esaten digu hori ezin dela errepikatu beste edozein ontzitan, ezta? Arraun Lagunak eta Oriok, branka aurretik sartuta, Tolosaldea eta Zumaia 2 segunduko galerarekin, hori segundutxo bat orain Arraun Lagunak. Irtera ona gaur ere, Arraun Lagunak. Hori badu aurten. Begira, dronearen bidez hartutako goiko irudi horrekin, garbi antzematen da Lugainen euntziaren errenta. Une honetan nabarmen errekor giroa dago. Eizerik ez, marea puntan, marea aileak, itxas berean egokiago izaten da, itxas marea bete puntuan baino. Tolosaldea eta Zumaia 3 segunduko galerarekin, Oriok bakarra galduta eutsi nahi dio hor Arraun Lagunaken txampa gogorrari. Nerea Perez entzuten dugu azpitik. Tolosaldeak iruditzen zaitatzo, joan dan bizpairu aztetako estropadarik borobildu ez, baina honena egin zuela. Bera egintzatik ustea 8 minutuan Arrauni eusteko gauza izan zirela, datorrenari begira iruditzen zait bultzada eta euspondia emango dira Tolosarre. ¡Carga espalda, Beri! ¡Carga espalda, Anka! Dagoeneko begira, bigarren minutuan, arraunketak era bat asentatuta, 36-37 palada. 2 segundo, Arraunek hori. Tolosaldea 3, Zumaia 4, oraindik 7 metro luze, kanpora iristeko balizetara. Ubera pasaz, Zumaia. Errenta polita da, Arraun Lagunak lortutakoa, Tolosaldeari 3, atzo Tolosaldea izan zen bigarren, Orio 3, baina urrutiago. Hori oso garrantzitsua izaten da. Goazen Etxabe jaunaren hitzak entzutera. Pixat laba batzera mino ondo dihua. Labean bezala, pixat irura pikatu, hori da. Venga, bat bi. Venga, goazen, 2 minuto, goazen. Bueno, zuzenketa tekniko txiki bat. Eta kalea da, pixkanat lau aldera bezala, baina azteko, 3. kalea bilatzen. Eta gero entzun diot, zerari, altzueti, sustonen bezala, alegia. Hori da. Zeran, olimpiarrako lakuan bezala. Klasikoa, hori da. Beste segundo bat, Ontzi bat hori eta Tolosaldeari, Zumaiari 5 segundo. Gaur iruditzen zaite errekorrare horiko dela, Mikel. Baldintzak aparta dira. Hori joren erritmoa, 2 eta 3.
Bai, 36 paladan biak, bai. Bueno, bagoaz berriz ere. Juan Mari Etxabe entzutera eta ikustera. Oso ondo ekipo, hor dakagu ja, estropada guriadek, Segi, zenzaten. Fokus, eskatzen duzu fokus. Eskatu, suston eta fokus, guazen. Laugarren segunduare bai. Bai. Arraun lagunanek. Orain, kanpo kaldean ari da. 220 metro. Goiko irudiak ederki adirazten digu egoera. Kanpo kaldea ere, gozo askoa, leun askoa nola dagoen. Estropan jarduteko. Rekorra aipatu duzu, horretarako funtsezkoa ziaboga txukun bat egitea galerari gabe. Atzo lehenbiziko luzea osatzen 5 minutu terdi. Borobil. Gaur azpitik izango dira, Bai. Gero 4 segunduko abantailak traineru terdi, ia. Konfidantza ematen dio arraunlariari alegia. Aurretik goaz, ez dugu beste zer egin behar. Oni eutxi. Eta gero bukaeran, orduan bai, orduan joaldiren bat edo beste. Hasi dira. Belarti eta prest. Hor da. Ongi trabez. Aitzekeri gabea, Orio. Koska ederra, 5 eta 18. Orio eta Tolosaldea. Tolosaldeari 5 eta 21, Oriori 5 eta 22, Zumaiari 5 eta 24. Zumaiak, horrezko txandako laugarrenak, Astilerori lehen txandako garailari 3 segunda sartu dizkio. Maniobra ostean, diferentzia 5 segundo. Arraun lagunaken alde. Zumaiaren posturako burruka eta Zumaia ere urbil dago. Ziaboga azkarra mandu. Oso azkarra mandu, Zumaiak. Hau berriz, gozatu bestela nik ez honen, arraun lagunak, begira. Bagoaz berriz Etxaberen gana. Venga, guain, Hartu gure kalea, hartu gure referentzia. Kaleari ez dugu, begira nola manejatzen dute, Miguel. Posturak eta arraunketa, nola ze pasaera. Dominatuz arraunketa, dominatuz erraminta. Entrenamentutan ordu asko jardun da lortzen da hori. Eta gero batetik lana, eta begira aste honetan musikagile batekin egon naiz, prestigio handikoa, eta esaten zuen. Hemen lana eta lana. Eta talentua bukaeran agertzen dela. Batez ere lana dagoela, eta gero duenari ikusten zaiola. Era bat adoz nago. Kirolean ere bai. Hau da, irudia. Zenbat kostatzen den kuadrilla bat horrelako arraunketarekin ikustea eta zenbat lan egin behar den horra iristeko. Bueno, Tolosaldea orain, hori segundutxo bat hartuta, 2. postua. Eta gero zaldi indarrari ikusten da, Bai. Pasa egiten dute, teknikoki eta landuta eta bar, baina gero bizkarrarekin erortzen direnean, 13 arraunlariak batera manejatu egiten dutela. Eraman egiten dute, dominatu egiten dute. Hori arraun lagunaken ezaugarri bat izan da, beti gora egin duen bideo honetan, iaia urtean aurrekoan eta bar. Gozatu sufritzen hoxe. Mar, katxaroti! Bagoaz Gozen aio! Arraunlariak posik, gozatzen. Beti karaio! Vamos, toque! Venga, gozen equipo. Altza hori. Disfruta, disfrutatu gogu sufritzen, sufrimitukin disfruta. Guazen! Mesua garbia da, behin eta berriz patroia bera ere azpimarratzen ari da, ez? 2. posturako dago norgehiagoka, Tolosaldea 6, Orio 7 eta Zumaia 8. Zumaia estropada bikainari da egiten. Datorrenari begirak garrantzitsua, arraun lagunak entzat, tartea, zabaltzea, abantaila, nola baitere. 2 estropada bakarri falta dira, liga bukatzeko, liga bideratuta daude, eta gero iraileko handia datu. Atzetik Mikel? Segundo bat. Zabali dago hau, Bai, segundo. Zabali dago burruka hori. Irati, atrás! Hemen hori jotarra. Atrás! Arruti bukatzeko eskatu. Atrás!
Hemen Zerkausia trainerua, hor da Tolosaldea, Nerea Perezen aginduetara. Bakoitza bere kaletik. 8 segundo. Maniobran bosteko azentartea, orain progresioa. ematen du helmugan beste 10 segundu izan daitezkela, gehiago espadira. Erne, lehenengo aldiz, Zumaia Orioren parean. 9 segundoko atzerapenarekin. Oso estropada handia ari dira egiten Zumaiako gorria. Arraun lagunak, 300 metro. Base sarrituko dute, atzeko 300. Atzo 10 eta 36, gaur zenbat? Bueno, 10 terditik bere izango da. Zumaia Orioren kalean, arraun lagunak baborrera jo du. Ez du arazorik gaur. Laugarrenetik sartuko da begira, zen filazio. Bueno, atzo laugarren kaletik joan ziren ontziek eraman zutena, Bai. Nabarmen. Tolosaldeari 8, Orio eta Zumaiari 10 eta 11. Hemen Oriotarrak. Eta azken 100 metrotan sartuko da arraun laguna. Joan urtean ere Garaile, hemen bi aldiz nagusi, 2023 eta 24ean, orain 25ean, 3. ikurrina jarraian, eta marka txikituz. Oraintxe bertan, 10 eta 30. Koska derra. Eta atzetik Orio eta Zumaia. Erne, bigarren Tolosa. Orio agian, baina ena esaltzen marra non bota duten. Marra non bota den. Hori marrarekin, bideo finisa erabiliz aztertuko dute orain epaimaian. Momentu zori hori eman diote, 19 eunenengatik. Eri ala iruditu zait, baina marraren arabera, jakina. Eta hain zuzen hor, azkenengo kolpe horrek eragina badu, ala ez. Marraren arabera, hori da. Baliza parean Orio zirudien. Momentuz, arraun lagunaken denbora, 10, 30 eta 27 estropada eremuko marka berria. Zeresanik ez, 2 egunetako denbora ere txikitu egin dutela. Berehala izango ditugu datu guztiak, baina markak txikituta. Orio eta San Juan ziren marken jabeak, orain arraun lagunakentzat dira biak. Atzo denbora bikaina, 10 eta 36, gaur berriro nagusi. 10 eta 29, zehaztuta jadanik. Eta atzekoa, Orio Zumaiaren aurretik 10 eunen. Beraz, arraun lagunakek 10 eta 29 eta 80 eunen. Marka berria estropada eremu honetan. Tolosaldeak 10, 38 eta 84 9 segundo gehiago. 3. Orio, 10, 40 eta 86. 10 eunen gehiago oso txukun aritu den Zumaia. Astillero 5. 10 eta 47. Ibaikak Garailaren gandik ia 19 segundora amaitu du, Donostiarrak 22 eta Hondarribiak 28. Zenbat irabazi duten, emakume hauek, zenbat irabazi duen Juan Mari Etxabek eta begira nola posten diren. Zergatik, ase ezinak direlako eta kirolari handienen ezaugarria da hori. Irabazi eta irabazten jarraitu. Banaka, besarkatzen orain. Altzuetentzat ere garrantzitsua Miguel, Alegia aurten arraun luzea hartu eta zerrari diren erakusten. 2 egunetako denbora, begira, arraun lagunakeko 21-05, marka, San Juanen azen 2016koa 21, 26 eta 56. Orain 21-05 eta 84. Ikaragarria, Baldintzak ere bai, izugarri onak. Tolosaldea, 19 segundora 2 egunetako jarduna kontuan hartuz, Orio 33, Zumaia 36, gero Astillero, Donostiarra, Ibaika eta Hondarribia. Eta haundia, bai. Eta zelkapen nagusian, begira nola dagoen itxasoa, ikuspegi honetan. Olio putzua bezala, bai, ederki antzematen da. Lasta batzuk bai, utxaren horrena.
orotara, hemen da, Arraun Lagunakek 105 puntu eta 11 garaipen 14 jardunalditan. Oriok 83 eta 2 garaipen, Tolosaldea 80 eta garaipen bat. Bigarren posturako lehia zabali dago, 2 estropada falta dira. Laugarren Zumaia 58rekin, gero Astillero, Ibaika, Erne, Donostiarrak 36 ditu, Hondarribiak 33. Gogoratu, 2 estropada falta direla, Ondarroan eta Getarian, jokatuko dira hurrengo asteburuan, azkenak maila galduko du automatikoki, eta azken aurrekoak playoffean babestu beharko du bere txartela. Oriotik Lankideok. Eta bagoaz, Eritz Hernandez lankidearen gara. Alaxe da, gurekin baitugu Mar Larrea, Mar, bueno, gaur zure herriko jaiak dira, baina egon daiteke hemen Ikurriña irabazten bada, ez? Bai, bai, arrantzan leune, baina hemen esan biro ondo gazela, Ikurriña etxerun gau, así que ondo espatzea gaur. Mar, 10 segunduko bentaja abantaia zenuten gaurko egunari begira, itxasoa horrela ikusi duzunean, lasaitasun gehiago zuen buruengan? Bueno, bangigun predizio jolan emongo bala, atzo baino beto, baina bai egizera holan esustar horrik izauteko, danoke kondizioa igualetan egoteko oso guzta egiz esan. Barruan zer moduz, joan da hemen igerileku honetan arraun egitea? Kriston gogorra, atzoko estropari oso exigenti izan zan, baina nik uste gaurku geixi izan dela, baina bueno, ja irabazitzazik egia ondoaz. Ez irabazita bakarrik, estropaderemuko markak ere bai, gaurko eguneko marka eta orokorreko marka ezarri berri duzue, 2016-tikan etzena ezartzen, hori ere beste puntxu bat ematen du horrek ere. Bai, bere gixera zarautzeko markak hobetzi oso gatxera zamen betira, kriston kakau, baina bueno, atzo ikusitxe ze tenboren gendun gaur uste genuen igual hobeto ingen genela eta holantxe izan da. Hirugarren Okerespanel, hirugarren Ikurriña, Zaruzko Ikurriña, bai klubarentzat, eta bai zuretzat ere, ez dakit berezia? Bai, zarautzeko kriston importanti xauk egotzako, gaina mentxe beti ligia maitzen da, eta bueno, aurten pixkate triste gamen ez dalako maitzen, baina bueno, neure txingalditzen da bat, eta horreko eta xanea mentxe bospatuko, así que zain. Mar, liga, bueno, ez du izango ja erabakita dagoela, azken segundura arte Arraun egin behar delako, oso ondo bideratuta, horrek kontxan pentsatzeko aukera ematen du, jakinda beste helburu garrantzitsu hori dela. Bai, azkanin temporadan 2 helburuak hau, ziligira basti eta kontxi, eta bat isebetero, gondekan gelditzen gazku 2 jornada hori borobiltzeko, hortan jarretxuko hau, eta gero kontxi, bueno, ikusiko abertzat horren, eta nola datorren, baina bai, kontxi azpentzaten ga. Azken bat, Mar, urte asko daroakizu Arraun Lagunaken, Etxaberekin hitz egin dugu bat baino gehiagotan, eta aipatu digu, iazko trainero baino azkarragoa dela urtengoa, ez dakit ala ikusten duzun, ala sentitzen duzun barrutik ere. Bai, egixera baja importantiko guen du, niru baja importante, baina etorriran jentibe tope egonda, eta urtero askanine mejorisa bat eukitzezu, eta nik uste bai autraineru asko askara ibilirela. Egixera temporazian eukigen du oztopo batzu, genti lesionata, ezin benetako ekipoa eta, baina nik usire azken estrobaetan betiko arraune amentxerala eta gerria gatozela emotea. Mar, zorionak eta disfrutatzea. Eskerrik asko. Ondarrutarra Mar Larrea, datorren larun batean etxera joango dira eta nola gainera. Hau da, hau erakustaldia Arraun Lagunakek gaurko egunez eman duena. Eta orantxe, sarien txanda da, lehenengoz Patrorik onenaren zelkapenean gaur 8 puntu eraman ditu Hondarbiko Garmendiak, Maroñok 7, Jimenezek 6, Altzuetek 5 eta zelkapen nagusia ere ikusten badugu. Garmendiak, Hondarribikoak 76 puntu ditu, EITB-eren saria lortzeko aukera bada, 2 estropadaren faltan, Maroñok 73, Etxanizek 72, Altzuetek 74 eta gero Nerea Perez dago 71 punturekin. Eta postu bat bagenuen hor, zehazteko bideofiniza erabili behartzela esan dugu, hementxe da ikusi pantailaren bekaldean Orio eta ze borroka Zumaiarekin, zer den, Azkeneko kolpea, babeslearen iski bat, izenaren arra bete, Miguel, parro txaterdi, beste argizate zuen bezala. Hau da, hau marka. Bueno, baina teknologiak ederki argitu digu. Pentsatzen alduzu, duela 30 urte edo 40 urte alako bukaeraren bat, izango bagenu.
Orduan epailaren hitza esan legea. Bai. Kito. Okazioa galanta, honekin bintzat. Bai. Hemen da, arraun lagunak. Eta garailen urrezko minutu dotore hori, uste dut oraindikan besteak sari bila etortzeko eta demora behar dutela, nahi duzuenean lankideo. Buka! Ez dutu, ekipo, orain gozatza tokatzen da! Zuzko zezenak! Orain! Bat! Bi! Bat! Bi! Iru! Lau! Bost! Sei! Zazpi! Zazpi bikinamak! Bat! Bi txapeldunak! Bat! Bi! Iru ikujila! Lau! Bost! Sei! Sigo! Zazpi! Zazpi! Eratzi! Fuera! Hori da ba, garailen poza. Erakustaldia eman dute, historiarako erakustaldia. Bandera, ikurrina, 3. aldiz jarraian irabaztea zaparte, bi markak hautsi dituzte. Egun bakarrekoa, 10, 29 eta 80an utzi dute, eta bi egunetako marka, 21, 05 eta 84. Giroa harrapatu dute, baina gero egin behar izaten. Egin behar izaten. Bi egunetako marka, 20 segundotan. Ah, Borobilduta, kontuak. 20 segundotan hobetu du. Bueno, esan digu, marlarreak, beste horretan baino azkarrago ere, badabilela, ontzia. Ez dira, itzutxak, hemen egitatekin. Frogatu egin behar da. Frogatu egin behar da hori, eta frogatu egin dute. Eta beste mezu bat ere zabaldu du. Demoraldi hasieran, lesio batzuk eta ez ginen punta-puntan, orain ari gara ikusten, kuadrilla honen gaitasun hori, ez? Lideraren elastikoa, hor da, Joana Alzuet, Bosik. Erarentzat ere ze garrantzia, konfiantzarekin ikusten da, posik ikusten da, pausoak ematen ikusten da. Laguntza beharko du gaur, Bai, denak hartzen. horretarako bolondrez asko izango du. Kamarak ere bere zatia eraman du. Bueno, freskatu, Bai, horixe. tarri zintzurrak. Eta, kurriña, karter motza. Zara Eusko Alkate jaunak, Xabier Txurrukak, ikurrina dotorea, Joana Alzueti, 2023, 2024, eta 2025. Hiru jarraian, arraun lagunak entzat, Palmaresean San Juanek 5 ditu, Oriok 4, eta arraun lagunakek, oraingoarekin, 3. Aldakizu zerk ematen didan, posa, Mikel. Bandera dotore bat ikusten duen. Alegia, antzemantzaio karga duela, bi aldetatik dagoela bordatu. Behar du banderari. Askotan ez dut, bere garrantzia ematea, Gogoratu, patroien zelkapenean, 76 puntu Garmendia, Maroñok 73, Etxanizek 72. Gero Alzuet 74ekin. Begira, busti ere egin du. Euskal Irrati Telebistaren sariari begira. Gora arraunak, zorionak, Donostia arraun lagunaki. Ez dute ahaztuko belaxe hemen eginiko balentria hau. Zai gaude, beste sari horren berri badugun, baina momentuz hemen ez dago beste kuadrillarik, eta tarte bat egingo dugu iragarkientzat, eta arraun lagunaken garaipen handi honen ostean, jarraian ikusiko dugu nola doan gizonezkoen lehia Zarauzko 58. ikurrina irabazteko
Orio da favorito garbia, demoraldian zehar nagusi eta atzo gainera 12 segundoko errenta Bermeo eta Zirbenari eta 15 Getariari. Baina estropadak jokatu egin behar dira eta hori berehala hasiko da iragarki sorta baten ostean.